guztia gara. Eta danborradaren informazioa emango dizuegu. Danborrada alde zaharrean egiten dugu. Eta danborlariz aterako gara. Danborrada desfile bat oso polita da. Eta oso luzea. Eta atzo ensaiatu genuen. Ensaiatzen dugu jakiteko beto nola atera behar garen danborrarekin. Eta uste dugu Ana eta ni ondo ateratzen dela eta ondo aterako zaigula danborrada egunean. Guri asko gustatzen zaigu jotea danborradara, zeren desfile oso polit bat da. Espero dugu etortzera urte honetan. Mila esker! Agur! Kaixo lagunok! Gu Paula eta Lider gara. Eta koalari buruz hitz egingo dizuegu. Koalak pelutxe gris izugarri potolo baten itxura guztia daukan. Animalia baketsua eta lasaia da. Eta egun batez beste 18 ordu lotan ematen ditu. Australiar jatorrizko hizkuntza koala hitzak edaten ez dute animalia. Esan nahi Eukaliptoko zuhaitzatik jaten du. Kilo bat egunero bestela gozez hiltzen da.